Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon. Atxaldeon. Nor zaitugu? Aurkeztu zure burua mesedez. Maialen Belarra naiz, Doneztebeko 27 urteko neska bat, irakaslea dena ofizioz, eta hoxe. Afizionaletik? Nagusiki nik uste bertsolaritza izan du dela betidanik nire afizio nagusia. Gero negu giroan eskiatzea ere gustatzen zait, naiz eta igual nahi baino gutxi goioten naizen. Eta bidaiatzea, batez ere bidaiatzea. Afizioak afizio, afizioak ofizio, nola izaten da hori? Behingoz afizioak afizio eta ofizioak ofizio. Bi gauza desberdin, bai. Bidaiatzea gustoko duzu? Bai, agitz. Gero ekonomikoki posible denin posible da, eta bertzela aurreztu eta gero posibleko denin martxa, baina bai, pila gustatzen zait. Ze tokietara bidaiatu duzu? Ikasketaz, ala beharrez, afizioz, gustoz? Nik uste gehienak bidaiatu ditut beti oporretan, gustoz, bai hemen zonaldean, gero Europan gutxi egiarran, Europan Inglaterra, Irlanda, Eskozia zonalde hori, eta gero ja Kanadan egondu nintzen behin, eta nik uste dut nire bizitza gehien markatu duen bidaia edo Australia izan zela. Australia eta Zelanda berria. Zenbat denbora eman zenuen edo eman duzu horretan? Australian? Bai. Duela 3 urte joan nintzen lehenbizikoz, eta han pasatu nintzen 5 hilabete, eta gero pasaren urtean bueltatu nintzen, eta joan nintzen bidaiatzera bakarrik hilabete eta zerbait pasatu nunan. Eta 5 hilabete horietaran joan zinenean, zertara joan zinen? Printzipioz inglesa ikastera. Inglesa hobetzera, han ikasle bisa lortu nun, eta orduan emate dizute 3 hilabeterako kurtso bat egin nun, eta gero berez hilabete bat libre. Eta azkeneko hilabetean aprobetxatu nun Indonesiara joateko bueltan. Baina bai ikastera, printzipioz. Nola bizi dire bertakoak, edo zu zertaz jabetu zinen bizkoat bertako bizitzaz? Ia da ni joan nintzen herria, hiria, Gold Coast izena du, eta hango bizitza ez da hainbertze hangoen bizitza. Nahi dut, Gold Coast da herri oso turistiko bat, eta azkenin kanpoko jende desiente dago. Konpatuz izango zen hemengo Benidorm bat bezalako zerbait. Orduan, zaila izango zen erratia lehenbiziko salida hortatik ea zein den haien bizitza, ze berez australiarrak agitzaitz gutxi ziren. Bai, Brasileko jende haunitz egon, Europako hainbat tokitakoak ere bai, Asiakoak ere bai, desiente, baina australiarrak izatez gutxi. Gero da, bigarren bidaia horretan, gehiago bidaiatzeko aukera izan du nula, eta han bertakoak ezagutzeko aukera gehiago izan du nula. Eta han, ikuste duzu, alde batetik dago gizarte aurreratua da izango zena, gehien bat txuriek osatzen dutena, eta gero daude, izate zangoak diren pertsona batzuk, aborigenak direnak, eta gaur egun nahiko baztertuak daude gizartean. Gobernuak diru laguntza batzuk ematen dizkie, baina bere garaian denak kendu zieten eta sozialki ez dute lortu bertzeekin hainbertze integratzea hainbat arazo direla medio. Beraz, erran daiteke, bertako biztanle kopurua oso txikia da. Erran dut, australiarrak gutxi dira. Berezkoak direnak, aborigena direnak, bai, nik errango nuke gutxi xamar direla. Eta gainera ez daude hiri haundi horietan, ez dira hiri haundi horietan bizi. Orduan normalin ez balin bazara zehazki haiek biziren zonalditara joaten ez dituzu ikusten. Gehien bat ikusten duzu Australiako pertsona bat pentsatzen duzunen tortzen zaizu hile horia eta txuria den pertsona bat. Baina izate zangoak ez dira holakoak. Bizi kalitatea handia dago? Bai, orokorrean bai. Langabe postua aiz txikia da, langabezi postua, tasa, eta egia da haunitz kobratzen dutela, baina gauzak ere nahiko garestiak dire. Baina orokorrin nik uste dut bizitza kalitatea agitzona dutela. Oso aurreratua dagoela zentzu hortan.
Eta zuek nola bizi zineten? Bueno, ni nire kasun erran bezala ikastera joan nintzen, mino lanaldi erdian ikasi egiten nun, eta gero lortu nun lantxo bat. Orduan, goizetan ikasten nun, eta gero iluna barretan joaten nintzen lanera. Eta azken finin hori zen nire eguneroko rutina, goizetan ikasi eta arratsaldetan lana. Eta gero altzenetan lagunekin ateri pixkot, izautu inguruko herriak, baina batez ere ikasi eta lana. Zer egin zitzaitzun deigarriena zerbait egin bazitzaitzun? Fauna. Nik uste dut hango bizitza salvaje hori izugarria dela. Edozein txokotan topatzen dituzu loroak edo ate sudurluzea raro batzuk. Animalia pila bat ikusten dituzu eta edozein txokotan. Egia da, hirian bertan, igual ez hain bertze, baina pixkot ateitzen balin bazara edozein karreteratan mila animaliak, kanguruak, koalak ikusten dituzu pixkot begituz gero arbolatan. Hori da, nik uste dut, atentzioa gehien deitu ziten. Hango hainbertze animalia eta hainbertze espezie ikustea eta gainera modu librean, beraien habitat natural horretan. Etxe bizitza, lana, horiek lortzea, erresa, zaila, intzitzaitzun? Bada dentik, baina niri egiarran suerte handia izan nun eta niri erresa intzitzaidan. Hasi nintzen hango batek lagundu ziten lehenengo egunin kurrikulum batzuk bidaltzen, eta arratsalde horretan deitu zidaten jatetxe batetik hurrengo egunean proba egiteko, eta han gelditu nintzen ja. Orduan nire kasun egia da lehenbizko egunin lortu nun laia lantxo bat, kamarera bezala, eta, ezin naiz kexatu. Horzelako, zerbait, proba berexion bat egin behar izan zenuen, edo zerbait? Bai, egin behar duzu ikastaro txiki bat alkola serbitu alizateko. Alkola saldu alizateko han legalki behartzen zaituzte titulo txiki bat izatera. Eta hori egin nun, arara hietu eta lehenbiziko aste terdin edo, eta hortik aurrera hasi nintzen kurrikuluma banatzen. Ze hori gabe, zaila izaten da legalki behintzat lana lortzia. Eta lan baldintzak nolakoak dira? Onak, txarrak, erdipurdikoak? Nik uste hemen bezala. Han ere azkenin probesten dire turista unitz etortzen direla eta lana behar dutela, eta orduan askotan eskaintzen dizkiete lan kaxkarrenak. Nere kasuan lana etzen hain txarra, baina egia da soldata minimora ez zirela haietzen. Orduan, alde batetik kontratu egiten dizute eta legalki saiatzen dire gauzak egiten, baina gero ez dute betetzen hainbertze hori. Hori nire kasun, baina nire ingurun jendea unitz egondu zen pila bat kobratzen, nire antzeko lanak egiten, baina bertze jatetxe batin edo hotel batin edo
Orduan, depende, hemen bezala. Badago beltzin jendia lanin, badago beharren bezala baita ere dentik. Dena den, bizitzeko modua ematen du, adibidez horrela eginez, erresa da. Bai. Nik erran bezala lanaldi erdia egiten nuen, 20 ordu sartzen nituen lanin, eta ematen zuten pisua ordaindu ahal izateko, eta, pisua ikasketen zati bat, eta gero sobratu zitzaidana azkeneko bidaitxo batzuk egiteko. Ordu, bai, lanaldi erdiakin ematen dizu nahiko ongi bizitzeko. Eta etxe bizitzak, nolakoak dira? Batez ere, hemendik joaten den jendea, eta ze pisutan egoten zarete, nola lortzen duzue? Hor daude, webgune desberdina daude, eta normalin oso aktibo egoten dire, orduan, batez ere, komenigarria da, ja antzaudenin hastia bilatzen. Hemendik hasten baldin bazara, segidan nahiko dute zurekin hitzordu bat jarri edolako zerbait, orduan, ja behin arara haietu, eta hasi sartu webgune horietako batin, eta ikusiko dituzu eskaintza pila bat. Gero hor ere, egia da, prezio aldetik erran bezala nahiko garesti dela dena, baino han ohitura dago gelak alkilatzeko. Orduan, sartzen dute prezio ekonomiko batin, nire kasuan, hiritik, zentrotik pixko talden duta, nahiko prezio honin, baino gela bat nun, eta gela hori gainera konpartitu behar nun. Orduan, prezio ekonomiko bat nahi baldin baduzu, holko baldintza behartizu bertzela, Golkos bezalako hiri batin zaila da etxe bizitza bat lortzia. Ez baldin baduzu gehi ordaintzen. Pentsatzen dut, hemengo bat agian hasiko dela, baina zenbat ordaintzen da asteko, hilabeteko? Ez naiz ongi ordaintzen, baina uste dut ordaintzen itula $200 asteko. Asteko. Gutxi gora bera, hori izango da, €150 astin. Astin. Orduan hilautin eta hori merkia da. Eta otorduak, jatea guzti hori, ze ohitura daude? Pixko bat, lanaldia, otorduak hori nola da? Janari azkarra honitz. Badaudean McDonald's eta gisa hortako janari denda eta ostatu pila bat, baina hortik aparte beti duzu zure supermerkatutxo horietako bat, erosteko arazkiak eta fruta eta zuk nahi duzuna, nahi baldin baduzu pixko zaindu behintzat zure burua. Gauza da, karo, zure bizitza erritmoa ere askotan ez dela hain lasaia izaten, orduan ez duzu denbora askorik izaten prestatzeko. Nire kasuan gainera egiten nunez lana, eskola, arratsaldeko 5 arte dola, eta 7 sartzen nintzen lanin, orduan tarte gutxi nun hor prestatzeko. Ensaladak eta gauza erreixak prestatzen nintuen, eta bertzela eskola pareko jatetxera joan, eta hor, janari azkarra zen gehien bat tiratzen zuna. Eta han ohartu zinen eginean bintzet, ze bizi antolamentu eramanten dute bertakoek, hemengoek pentsatzen dut aldu zuena, baina han bertakoek ze bizi antolamentu eramaten dute? Gold Coasteko horiek erranen nuke nahiko parranda zalea direla, gaztik batez ere. Gaztik 40 bat urte arte, baina lan egiten dute, eta hainbertze lan egiten dute, gero hortik aterita juergara joten direla zuzenin. Orduan, lanean ez dutenez sozializatzen deuz eta gustatzen zaienez giro hori, gero joaten dire, eta, egunero, nahi baldin bazenun non egin juerga. Eta onak. Besta giroa beraz, nahi den dina? Nahi den ingina eta nahi den mota eta dena. Gaur brasileñoa, bihar asiatikoa, hurrengon Europe, denetik. Eta bertakoen izaera, zein dela errango zenuke? Ni justu bizi nintzen australiar batekin eta hori oso irekia zen. Egia da, haitz irekia zela eta berari gustatzen zitzaiola pila bat kanpoko jendia izautzia eta kanpoko kulturak izautzia ere. Eta horregatik alkilatzen zuen bere itxia ere, zein ekonomikoki laguntza bai jasotzeko ere bai, mino jendia izautzeko baita ere. Nio gero ere ikusitut australiar batzuk nahiko itxiak atzerritarrekin, berdintzun nungoa ziren, Nirekin ere, ni europearra izan ta, nik ere nabaritu nun, batez ere jatetxe horretan, ez retxazoa, baino bai, berai bertzen maila batin egongo balira bezala. Orduan badago dentik, badire batzuk, izugarri soziala direnak eta laguntzeko prest daudenak edozein momentutan, edo zertarako, bueltan deus jaso gabe, eta gero daude bertze batzuk, nik uste hemen bezala. Baina egia da,
kantitate handi batek badiela olako erreparo bat kanpotik etortzen den jende horri. Naiz eta beraiek ere noizbait kanpotik etorri ziren. Zergatik hor pentsatzen dut, irlandarrak, ingelesak, holandesak, horiek izango direla jatorrizkoen ondotik etorritakoak, eta orain aipatu duzun asiarrak eta guzti hori, ez da? Bai, hori da. Bai, azkenen inglesak izan ziren arara haietu zirenak eta dena hartu zutenak, eta bai, gaur egun hango jabe direnak. Bizitzeko toki atsegina da? Bai. Bai, gainera itsasoa bertan duzu, edozein momentutan joan zaitezke paseotxo bat ematera hondartzara, gainera justu Gold Coasten kilometroak eta kilometroak eta kilometroak dituzu hondartzak. Orduan, jende haunitz ikusten bali mozu zona batin pixko talden du, eta ordu zaude lasai-lasai, ura garbi-garbia dago, surf egiteko toki ezin hobea da, lasai egoteko ere bai, animaliak badituzu alde guztietatik, eta kasu hortan, naiz eta Gold Coast hiri bat izan, kotxe hartu eta ordu erdi gidatzen balin bazenun, joan zituzken mendira, han badaude ur jauzi batzuk polita direnak, gero hortik bertze ordu betera ere badago, Donezte bezalako herri txiki bat, bere erdi hippia dena, eta, azkenen badituzte bere txokoak polita bihurtzu dena hango bizitza hori nahiko lasaia eta atsegina. Eta gainera urte berriare, han lehenago hasten du beste tokietan baino. Claro, bai, inok baino lehenago. Eta alde txarrakera izango ditu bakarron batzuk? Bai, ez zaudela etxean. Ez zaude lagunekin, ez zaude familian, eta azkenen hizkuntza, ez da zure hizkuntza, niretzat ingelesa beti izango da atzerriko hizkuntza bat. Gehiago edo gutxiago solastuko duzu, baina ez da zure hizkuntza, eta azkenin zure sentimenduak adierazteko eta komunikatzeko, eskertzen da norbait izatea ondun euskera edo erdera ulertzen duna. Beraz, ze tokian egon zinen zehazki eta pixkoa deskribatu diguzu horretan? Ni ondo nintzen, Australia osoa kontutan hartuta, eskuineko aldian erdian. Gutxi gora bera, Australia erdian. Hor, eskuinan, kostan. Eta gero egia da, joan den urtin, hori oso turistikoa da. Hoi zer dago, Melbourne eta Sydney artean, edo nola dago? Ez, Melbourne dago beti-betin, Sydney dago gero, hortikan, ez dakitzen bat kilometrotara, 800 kilometrotara, eta hortikan 800 kilometro gotxi dago Gold Coast. Nahiko erdian dago, Sydney baino goxoagoa da temperaturan. Sydney dan fama duna edo, baino egia da Gold Coast eta Brisbane eta olako tokiak azkenin dire urte guzin temperatura aldetik nahiko egonkorrak dire, eta hori eskertzen da baita ere. Eta han indako xoxakin, oinik bidaiatzeko aukera izan zenuen, kontatu diguzu pixkoa ze toki ezagutu zenituen eta hor ze impresio jaso zenuen, no? Hasieran nire hemengo aurrezkiekin joan nintzen Zelanda Berrira. Orduan, pasatu nintzen pare bat aste, eta joan ginen goitikan beti ingen nintzen bi irlak, eta gero Australiara bueltatu, lanin hasi eta lana bukatuta, joan ginen hango hor badaude irlatxo batzuk, eta han snorkela eta buzeoa egiteko toki zoragarria direz, han ikusten duzu koralan barrera eta hori dena, eta zoragarria da. Baina egia da, nik aurrezkiekin egin nun bidaia batez ere izan duzen Indonesian. Aprobetxatu nun gero gelditzen zitzaidala hilabete bat libre Indonesiara joateko, eta Indonesian gero barrenin egin nun bertze zirkuitu bat, eta gainera arara joan ziren ere gurasoak, eta han elkartu nintzen haiekin. Galdetu behar nizun, motxilera bezala egin zenuen, baina pentsatzen dut, motxilera baino guratxoekin egin bat zenuen ja, ez? Bai, baina motxilero bezala egin genuen, bidaia guztia, gurasoek ere hartu zuten beraien motxila, eta orangutanak ikustera, gero ez dakiz zer, eta bai. Denetaz, zer da gehiena gustatu zaizuna, egin duzun denetaz, hola? Nik uste dut hango askatasuna. Han azkenin zaude bertze bizitza bat bizitzen ari zara, ez da luzerako errealitate bat izango, baina han zauden bitartin lasaitasuna sentitzen duzu, nahiz eta berez egunero estres moduko bat ere izaten alduzun, baina azkenean zaude itxaso bazterrin zaude, animaliaz inguratuta zaude, jendia ere nik izautu nuna zoragarri izan zen, herrialde pila bateko jendia izautu nun, eta azkenin horrek denak betetzen zaitu pila bat. Eta bidai bat egin behar bat zenu, zein lagun batekin zein egingo zenuke orain? Zer egingo zenuke? Ezaututakoetaz edo hortik aparte?
nik beti eraten dut, bi aldiz egon du naiz Australian, eta alere diru pixkot izango banu, bueltatuko nintzake arara. Igual, ja, gehiena izautu dutenez, modu batin edo bertzin, igual ezkerreko aldera joango nintzake, ze zentroa izautu nun, gotxikoare bai, eta eskuineko alde guztia ere bai. Orduan, geldituko nintzake ezkerrekoakin, baina egia da, txirrinta dutela baita ere pertzaldera joaten hasteko. Ego Ameriketara eta Argentinara, batez ere Argentinara joan nahiko nuke noiz bai. Kaletako bizitza Australia eta zain naiz bizkoat, bertako jendeek ematen diote edo atzerriko jendeek ematen diote? Gold Coasten atzerrikoek. Bai. Dudari gabe gainera, Kanpoko jende pila bat ikusiko duzu, eta hangoak kostatuko zaizu, hola, 20 metrotan australiar bat arrautzea. Bueno, 20 gutxi da, 200 metrotan australiarren bat Gold Coasten. Egia da, ni joan nintzenin negua zenan, eta neguan ez da hain turistikoa, orduan bertako herritar gehiago daude. Gero, uda hurbiltzen nahi denein, kanpoko jende gehiago joaten da. Eta hor bai zailagoa dela bertakoak izautzea. Eta itzuliko zara berriro? O itzultzeko txirrita baduzu? Txirrinta beti. Itzuliko nahi zen edo ez, oraingoz ez. Baina gustatuko litzaidaken ez bai bueltatzea, berriz. Hemendikan urte batzutara igual ja bertze bizimodu bat dutenin, baina noizbait gustatuko litzaidake bueltatzea. Kontatu anekdota bat edo batzuk, han gertatutakoak. Anekdotak, a ber, pentsatu beharko nuke, Zelandan zerbait gertatu zitzaitzun? Bai, Zelanda Berrian adibidez, agitzaiz prestatu daude, bai Australia, bai Zelanda Berria furgoneta joateko. Gure kasuan alkilatu genuen furgoneta handi bat, etzen autokarabana ere, baina bueno, nahiko potentea zen sukaldea eta dena zituen. Eta nahiko ongi markatua dago non gelditzen altzaren lota. Egun batin, ikusi genuen, laku baten, bazter batin, toki zoragarri bat ikusi genuen, gainera izarrak betetaz, zegoen momentu hortan, eta eran genuen, aparkatuko dugu hemen.
Eta goizeko 3:00 bapatein jo ziguten furgoneta, denak hartu genuen kriston sustua, eta zen polizia erranez han ezin genuela aparkatu, eta genitula 5 minutu mugitzeko, bertzela jarriko zigutela multa. Hortaz oroitzen ez, bai, susto hartu genuelako. Eta gero anekdotak, karreteraz gaina Zelanda Berrian batez ere gauez gidatzen genuen, eta gauez animalia gehiago ateitzen dire, eta holako eskapadak. Oroitzen naiz, bertze behin, gelditu, pixa egiteko bazter batin, eta hor, bapatin bi begi haundi, zuri begira ikustea, sartu ginen lasterka berriz furgonetan, eta gero zen posun bat da arratoi haundi bat izango balitzu zela. Bai, Olakoak izan. Bai, eta gero, historietak pila bat, baina oraintxe bertan hola kontatzeko. Orain zertan ari zara? Orain euskarako irakasle naiz Irunen, DBH. Eta beraz, urrezten joateko, bidaiatzeko, edo orain ja bertze planteamendu batekin zabiltza? Nik uste dut orain nire bizitza lasaitzen ari dela pixkot, eta maialen tokatzen da orain pixkot hemen gelditzea, hastia aurrezten hemen gelditzeko, baina nik badakit ez dela posatuko denbora honitz berriz bidaien bat egin arte. Txikia balin badare, baina benpin. Han zeundelarik, zer intzizaitzun unkigarriena? Unkigarriena? Nik uste dut egunero ikustia eguzkia nola sartzen zen itxasoan. Zen nik bizi nintzen tokitik itxaso ikusten zen parez pare, eta sekulako bista genituen, eta bai, nik uste dut egunero sentsazio berri bat sortzen zitela paraje horrek. Atzerrira joan nahi duen bateri zer aholkatuko zenioke? Ez izateko beldurrik. Hasteko hori. Joan baino lehen, denbora honiz da, nola moldatuko naiz, hizkuntza, baino gero ez zara da mutzen. Probestia minuto bakoitza, egin behar dituen, ateitzen diren plan guzitara apuntatu dadila, irtera guzik egitea, lagunak egitea batez ere hori, ezagutzea jendia, ze azkenin jendia izagutzen duzu negin, haien kultura ere izagutzen duzu, eta nik pila bat ikasi nuen hortan, nire gelakide gehienak adibidez brasileñoak ziren, eta nik ikuspuntu bat nun, edo iritzi bat nun, aurre iritzi bat Brasili buruz, eta beraiekin bertze bat ikasi nun. Hori, aprobetxatu dezala minutu bakoitza eta ez dadila mutu, ez izatea beldurrik. Eta zure zaletasunak lantzeko aukera izan zenuen, adibidez, zu bersolaritza asko gustatzen zaizu, hori lantzeko modurik izan zenuen, edo... Ez, egia da, karo, adibidez Australian, basamortuan kilometro pila bat egin genituen, zentro horretan, eta hor, bertxon bat edo bertzea ateri zitzaidan bai, baino ez, bertzela ez. Gero, Zelanda Berrian neguan joan ginen, ez aukera izan du genuen eskiatzeko, baina azkeneko momentuan gauza bat okertu zen, eta ezin izan du genuen orduan, arantzatxo hori, nire bi afizio potente elkartu ez izana. Hoi ere, pentsatzen duzu, beharrezko izaten dela bidaietan egitea edo berdin dio. Ikasi behar da bidaiatzen delaik egokitzen han aurkitzen denari. Bai, ez. Han ikusten duzuna. Adibidez, Indonesia, gainera, Australian bizitzen egon, eta gero Indonesiara joan, Indonesia bezalako, ez dago hain aurreratua, kaos handi bat inbizi dire tokia honiztan, zaborra ikusten duzu alde askotan. Baina bira, adibidez, zer moduzkoa ziren galdetuta Australiarrak eta Indonesiako jendia, ez dute zer ikusirik, eta egia da Australian jende agitzi atorra aurkitu nula, baina Indonesiako dire hain eskuzabalak eta daude denbora guztian irribarre batekin ez dute deus, eta duten gutxi hori daude zuri emateko prest. Orduan, nik uste dut jakin behar duzula egokitzen eta eskertzen han ematen dizuten guztia. Zuen egondako tokiak nola salduko zenioke gure ikus entzuleari? Tokiak. Tokia, esan dezagun gutxienez gehien egon zaren hori, Australia izan dela. Nik uste dut azkenen dela bertze realitate bat. Han zaude bertze kultura baten parte bihurtzen zara, bertze bizitza erritmo bat duzu baita ere, baina azken fingin zuk egiten duzu zure bizitza han.
Erran nahi dutena da, zu balin bazara modu batekoa, han ere izango zara modu horretakoa. Egin irekiko zara pixkot, baina ezin zara aldatu bidaiatzen duzulako. Irekiko zaizkizu, ikusiko duzu da ikasiko duzu, baina beti izango zara zu. Eta nik uste dut ezin dugula antzi ez da ere, azken nire kasuan ni euskalduna naiz, eta gustatzen zait pila bat bidaiatzea, gustatuko zait beti bidaiatzea, baina hau bezain bertze ez dut mateko tokirikan inoiz. Orduan, bidaiatu bai, eta bizitu hango dena, baina betire antzi gabe zeintzu diren zure sustraiak. Eta euskaldun hauniz, aurkitu zenituen, Anbarna? Saiatu nintzen ez ez. Saiatu nintzen pixko saiesten hemengo jendiakin topatzea, baina azkenin hemendik edo handik izautzen duzu jendia eta kasualitatez horretzen ez, biren kasun biek lauguru bat zuten koiare bezala. Retzaizu bat eitzen gero bertzaldera begitzea, hori euskalduna da, banuie. Ez, aste duzu harreman bat eta egia da harreman hori nahiko berexia dela. Azkenin, hemen izautuko bazenu pertsona hori, seguraski hainbertze euskaldun dituzu eta hainbertze aukera duzu zu bezalako jendia arrautzeko, desberdina da. Han, zarete, bi euskaldun mundun bertze puntan, nahiz eta haiz desberdinak izan, azkenin arrautzen duzu, apoiatzen zara, babesten duzu, edo babesten du batak bertzia, eta errandizuten lehen. Bakoitzan sentimenduak kontatzeko ere zure hizkuntza dun norbait izatea hurbil eskertzen da. Orduan, zato bat ardo eta gazna pixket hartu zein duen elkarrekin. Bai, eta bertze gauza batzuk ere, bai. Bai. Ederki, Maialen, mil esker zure esperientzia konpartitzeagatik, eta espero dezagun laster berriro ere, errealitate bihurtzea beti amesten duzun gauza horiek. Hau utzi gabe, hor barna ibiltzea. Hori da. Mil esker zueri, eta berbetetzen den. Hori da. Izan ongi. Berri.
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.